Arratsaldeon, Patxi. Baita zuri ere? Zer modu zaude? Ongi, eguna bezala, gaur argitzu ekin naiz da konten. Bai, polita, oraindik uda da gainera, ez? Bai, egun zoragarria denez, pues, bueno, horrek ere laguntzen du. Egun polita, gaurkotasuna komentatzeko. Bueno, badire gaiak. Bai, adibidez, Altsasuko gazteei dagokienez, gerturatu dituzte Euskal Herrira. Bai, azken boladonten justizia deitzen den hori, hainbertze astakeri egiten ari denez, zentzuzko gauz txikiren bat egiten duenean ja, iduritzen zaigu zer nahi badagoela, baina normala da izango zen, eta normala beharko luke izan, Euskal presoak edo eta Nafarrak barnean preso daudenean, beharko zutela beren etxetik alek eta hurbilen, hoi da horretarako, bueno, legeak hoi agintzen du edo hoi ulertarazten du. Baina, bueno, hemen dirudienez, Euskalduna balin bazara, zurekin edo zen gauza egin dezakete baita legea ez aplikatu edo legea gainetik pastu, ez? Eta kasu honetan nik uste dut hori egin dutela Altsasukoekin, zergatik Altsasukoak ez zuten bakarrik egon behar etxetik gertu, egon behar zuten etxean, kalean, zergatik ez dago inolako arrazoirik hauek preso egoteko, baina, bueno, justizia Estatu Espainiarrean existitzen ez dela dakigunez, pues horrelako ondorioak dakartza, ez? Dena den gurasoak pozik, beraiek pozik, eta gure pozik egongo gara, baina jakinez gure postasuna oso eskasa dela, eta asko zera handiago izan beharko lukelako, hauek ez dute deusik egin, eta hauek kalean egon beharko zutelako, eta hor pauso handi bet badago, baina, bueno, hala eta guztiz ere praktikotasunaren aldetik, pentsatzen dut, beraien gurasoak kotxe sartu behar, Madrileraino gateko asteburuero, beraiendako pozgarria eta baita lasaigarria ere izanen dela. Bai, aurrepausua, baina hori hor jarraitzen dute kartzela edo espetxeratze preventibo batean eta oraindik borrokan jarraituko dute. Bai, eta bueno, ere bertze aldetik ikustea horrelako erabaki bat beraien borrokain ondorioa izan dela, hau ere postu egiten die eta nolabait ere indarture bai beraiei, ez? Eta alde horretatik gauz positiboa baditu, baina jakinez, injustizia handi baten erdi-erdian gaudela. Dispertsioarekin honen arira azkenean Euskal Gatazkarekin, bueno, hortik datorrela, aurrepausoak ere egin dira errenterian, ez? Bai, bueno, asteburu hau oso interesgarria izan da, ekitaldi berezi, oso berezi bat, eta adierazgarria izan delakotz, hor etak hildako Guardia Zibil baten semea, 30 urte eta gero, etorri nahi izan du ekitaldi bat egiteko, baina ekitaldi bat egiteko politikari guziekin, talde politiko guziekin, ez? Eta hor Miguel Zedillo, Guardia Zibilaren semea eta alkatea, 2 hilabete egon dire prestatzen atzoko ekitaldia eta ekitaldi bat egin zuten, bueno, pues nolabait ere hemen izandako gatazka horren ondorioz, bueno, pues badire verdad, justizia y reparación, nolabait ere denek beharko luketen zerbait izango zen, eta kasu honetan ikuste dut horrelako zerbait eman dela, eta bueno, pues oso hunkigarria izan da, entzutea bai alkateak egindako diskursua eta baita Miguel Zedillok egindako diskursuan, ikuste dut, bueno, pues horrelako pausuak oso importantiak direla, hemen Euskal Herrian bizi behar dugu enbertze jendek, asko sufritu duen hainbertze jendek, oraindik ere beraien gertakizunak edo beraien relatoa argitu ez dutenak, lan hortan nik uste dut atzo oso adierazgarria, oso interesgarria eta oso aberasgarria izan zela atzoko ekitaldia errenterien, atzoko ere negukoa. Bai, talde politiko asko ezberdinak egon zirelako. Bai, denak gainera hor egon ziren, bai, ekitaldi horretan, eta oso adierazgarria, eta aurrera pausoak emateko, nik uste dut, eske gaurko honean hor mendekua saltzen ari da hainbertze eremutan, eta atzoko berriz aldera bat alderantzizko izan zen, eremua mendekua erabili beharrean, irten bidea bilatuz, gauzak argituz, eta diferenten artean ere aurrera pausoak emanez. Izan ere, pasaden astean,
Lizarrako akordioaren 20. urte hurrena bete zen, eta justu hori eztabaidarako bidea irekitzen zuen akordio horrek, ez? Bai, akordio oso importante izan zen bere momentuan, eta gertatu aurrera segitu izan bazuen erala izango zen, azken finean herriak erabaki zen orduko lema ere, eta hor hainbertze proiektu bezala horrek ere huts egin zuen, baina pixkanaka badirudi aurrera pausoak ematen ari garela, eta gaur 20 urte eta gero, hor Gasteizko parlamentuan ikusten ari gara nola estatuto berri bat edo ari dela lantzen, eta berriz ere nahi zaio edo nahi dugu jendeak erabakitzea bere etorkizuna nola bizi nahi duen, nola antolatu nahi duen bere bizitza, eta berriz ere borroka berberian ari gara, bertze saio bat, zoritxarrez, hain ongi hasi zena gaizki bukatu zuen, baina hori ere berriz hasteko indartxo gabiltza, eta gusiko dugu gure aurrera pausua nola egiten ditugun, baina nik uste dut aurre begiratu behar dugu handik ikasteko ere, eta gehien bat ez desanimatzeko, baizik eta gure hartu eta berriz aurrera segitzeko. Baina hori, jarrera edo pentsamenduen edo eztabaida honen konponketa, orain dela 20 urte baino gehiago hor ahaleginak hor zeuden. Bai, lehenagotik ere izena ziren beste saio batzuk, hori izan zen igual importantena, gainera talde guziak, abertzale talde guziak hor zeudelakotz, baina, bai, lehenagotik ere saiakerak egin dire, orai segitzen dugu, eta saiakerak mantentzen direnean, behin edo espalimeda gaur bihar, azken fenean lortu egiten dire hor markatzen ditugun helburuak, ez? Eta, uste dut ere hemen gure aurrera pausoak guk erabakitzeko ahalmena lortu arte, interesgarria direla eta hortan segitzen dugula. Beti bide beretik segitzen bali meduzu, azken finean, bide horren bukaera iritsi egiten zara. Oraindik pendiente dauden gaiak daude, adibidez, orain hemen Iruñean ospatuko da urriaren 27an manifestazio bat Nafarroa osoan euskara ofiziala eskatuz. Ikeragarria da, noraino gertatu den Nafarroan, noraino eraman diguten politikariak beren gorrotoan eta beren gure hizkuntza, gure altxorra, Europak daukan altxorra handienetariko bat, eta horren kontra egitea, bakarrik politikoki beraiek hemen nagusitzen eta beraiek hemen agintzen segitu nahi dutelako. Oso fuertea egiten da, euskara horrela mantentzea, baztertzea eta inondik inora desagertarazten saiatzea. Gertatzen ari dena, gero eta gehiago mantxo pausuak ere ematen ari direla, eta gero eta gehiago jendeak erabiltzen ari garela euskara, praktikatzen, eta gero eta jende gehiago ere ikesi egiten duela euskara. Uste dut oso importantea dela, eta manifa hori oso importantea da alde batetik irakusteko eta bultzatzeko, aldaketaren taldeak bultzatzeko pausuak ematera, aurrera pausuak ematera, eta betzaldetik ere, hainbertze jendeei animetzea euskara ikesten eta gehien bat euskara praktikatzen. Azken finean hizkuntza bat espalimeda praktikatzen desagertu egiten da. Eta gu gau mantentzeko eta indartzeko praktikatu egin behar dugu. Nik uste dut manifa oso importantea dela, behingoz ofizialtasuna behar da Nafarro osoan, eta gero nahi duenak ikesitara aukera izan dezan. Eta zerbitzuak ere euskeraz izan behar ditugu, zerrengatik guk geren hizkuntza ofizialean ere gure zerbitzuak izateko aukerarik ez dugu oraindik. Nik uste dut oso importantea dela eta jendeari animatu egin behar zaio egun hortan kalera ateratzea. Hizkuntza babesteko, baina horretaz gain ere azkenean Nafarrak garelako guztiak eta eskubide berbera izan beharko... Exacto, claro, ez dago zentzurik horri, seguntan non sortu ezaren eskubide desberdinak izateko azken finean eskubide linguistikoak denentzako dira eta guk nafartar guztiak behar ditugu horiek, eta ez neski hori hemen zona mista eta zona baskofona eta horrelako gauzoie dena baztertu egin behar ditugu horiek antzi, eta hemen euskara da hizkuntza ofiziala eta ahalik eta jende gehien ikesi behar du, ikesi dezake behintzat, administrazioak aukera guztiak eskaini behar dizkie hemengo biztanleei beren hizkuntza ikasteko eta gehien bat beren hizkuntza praktikatzeko. Gaurko egunean gure eskura ez daukaguna.
Badirudi ere instituzioen aldetik horren alde daudela, Euskara Batzordea sortu dutelako ere hori horren inguruan behintzat hitz egiteko eta... Bai, badago talde bat lanean ari dena horren inguruan eta, bueno, pues espero dugu horiek ere zenbait proposamen egitea eta denen artean aurrera egitea, baina, bueno, uste dut hau konpondu behar zuela izen, azkeneko 40 urte hauetan konpondu behar zuela izen, dena den Nafarroan aldaketaren aldeko gobernuak izan ditugu orai administrazioan hainbertze eremutan, uste dut horrek behar duela bultzatu orai indarrez Euskararen ofizialtasuna lurralde osoan. Hoi beharrezkoa da eta gainera hau duintasunezko zerbait ere bada azken finean gure altxor kulturala eta gure hizkuntza gurea den hori guk gordetu, hori transmititu egin behar dugu eta bueno, hori derrigorrezko zerbait da guretzat. Batzordea parlamentuan sortu dute, baina hemendik hilabete batzuetara parlamentuaren osaketa eta orokorrean gobernua eta orain indarrean daudenak hori aldatu daiteke. Badirudi, indarra, zer uste duzu, zer gertatuko da? Ez, nik gauza bat sinesten dut eta da aldaketaren gobernua dugule bai Nafarroan, bai Iruñeko udalean eta bai inbertze udaletan, udal gehienetan, gehien bat handi gehienetan, aldaketaren aldeko apostua egin duela gizarteak, eta horrek zalantzarik gabe erakutsi du nola badagoen politika egiteko bertze modu bat, askoz ere demokratikoago, parte hartzaileagoa, eta gehien bat konprometituago ere bai, jendea hor buru belarri da lanean udaletan, hainbertzelekutan, eta nik uste dut horri nola baitere, gaurko gunean datu bat ere daukagu, egun hauetan atzo eta gaur egunkarian agertu diren inkesten emaitza horiek, ez? Badirudi, jendea barneratu duela aldaketa bide honetik doala eta askoz ere gehiago sakondu behar dela aldaketan. Oraindik ere gauz gutxi batzuk egin dire aldaketaren alde, baina askoz ere gehiago landu behar dugula hori dena eta aldaketa askoz ere gehiago sakondu egin behar dela eta lehendik administrazioan sartuta dauden ideia fatxak eta inbertze jende ere aldaketarik ez duena eta beren interesa besterik babesten ez duena, hori dena behar ditu guzti baztertu eta, Nafarrek erabiltzen duten diru guzia ez du izan behar. Ez instituzio pribatuei emateko, baizik eta jendearen zerbitzurako, jenderen beharrak asetzeko, asebetetzeko, ordena hor daukago. Eta nik uste dut, irakusten duela, inkestunek ere irakusten duela, jendeak ulertu duela aldaketa interesgarria, aberasgarria dela eta hildo horretatik segitu behar dugula. Horrengatik nik uste dut aldaketak izango dire, batetik bestera, baina bai inkestaunek ematen duena behintzat, badakigu inkestak ez direla azken hitza, baina ematen duen norabidea oso interesgarria iduritzen zait alde horretatik, atxikitzen duelakotz, mantentzen duelakotz aldaketaren aldeko gehiengoi, ez? Eta, interesgarria gainera, adibidez Iruñeko udalean, gorakada importantea ematen dio bilduri, alkateari, eredu gaurko alkateari, eta uste dut oso garrantzitsua, oso importantea, gehien bat jendea ulertzen ari delakotz, hemen aldaketa, interesgarria dela, guretzat aberasgarria dela, eta jendeak hortik hildoi babestu egin behar duela. Aldaketa handia izan zen orain dela 4 urtekoa, laukot horren sorrera eta... Bai, dena hori izan zen, 26, 24, aldaketa, horiek ziren hemengo ideia nagusiak, ez? Aldaketa, itotak eunden, kutxa desagertaraztu zuten, 4 urtez aurrekonturik gabe, bat ere fundamenturik gabe, inolako kudeaketarik gabe, hori bai, dietak, kristoin dietak, UPN-eko politikariak. Beraientzat, gero animeleko lekuak, beraien diru sarrerak biltzen handik hemendik, bakarrik adibidez, oraintzen datorren egunetan torriko dire adierazpenak egitera parlamentural bai Sanz eta bai Bartzina, kajaren desagerpenaren inguruan, eta kontutan eduki, Sanzek ez da izen bat administrazio konseilun egon dela, sartu zela presidente utzita, Bartzinak badituela puertas giratorias horietan ere sartu edela, eta baduela ez da izen nolako enpresa multinazional horietan ere handagola, irakasle, presidente hoia, nola zertarako zeuden politikan azkenean irakutsi digute eta denek ikusteko aukera daukagu hori da,
eskuinak nahi zuena, eta horiek politikan daudelaik horretarako gaten dire, beren burua goresteko eta gehien bat beraien sakela betetzeko, ez? Eta aldaketa berriz bat dator, jendearen onera, ongi izatearen alde lanien aritzera eta borrokatzera, ez? Nik uste dut, oso importantea jendea ulertzea. Jendea hau ulertzen badu, alde batetik hauteskundeak egiterakoan ez da okertuko, eta bertzaldetik gainera jendearen babesa eta jendearen beharra, eta jendearen ez da bultzadara izango du aurrera pausoak emateko gizarte honen aldaketaren alde. Aldaketaren arira, orain dela hilabete batzuk, Pedro Sánchez sartu zen Espainiako gobernuan, eta hor ministro berriak izan dira, eta ere ministro berriak izaten jarraitzen da, orain osasun ministroak kargua utzi duelako ere master baten plagioa dela eta. Eta lehen ere utzi zuen bertze batek, egun batzuk pasata. Ez que, zalde batetik, horrelako gauzetako eztabaidan, nahi dute sartu askotan politikariek buruik eta belarrik ez duten eztabaida direlako. Azken finean 100% eri norbaiten doktoratza baduen edo ezten. Honek erakusten du, hainbet politikarien miserien, nola ibilki diren postuak ere berreskuratzen ere nahi dut. Hau, falsukeriek, falsu mundu batean sartua dira. Eta, hortan dago adibidez, aldaketaren alde daudenak edo politika ofizialian edo politika tradizionalian segitzen dutenen arteko desberdintasunak horra agertzen dire oso ongi, ez? Nik uste dut hor, pausuak emateko bertzen modu betera egon beharko zen. Begira, soek errantzuen, lan aldaketa legea, ez nola deitzen den, eta hor bizpiru legea, gero lehi mordaza, eta hori denak kenduko zituela gobernure iristen bazen. Gobernure iritsi da, eta ez da usartzen horiek ukitzena. Zuek beti egindu berdin. Gauzatxo bat egin, hortan nolabait ere markatzeko desberdintasuna, eta gainerako gauz importante guztiak hortxe lehen bezala mantendu. Eta hori reforma laboral, hori nahi gertatzen, reforma laboral ez dukitzen, artikulo 135 bera gainera aldatu zuen hortan segitzen du, eta lehi mordazare hortxe segitzen du. Eta horiek denak aldatu beharra zituen, baina ez du baloreik, ez du ausardiaik horrelako gauzak egiteko, beti eskuini begira dagoelako. Bakarri Frankoaren gorpuzkinekin egiten ari dena, kusiko dugun oraino iritsiko den, porque hor dago bertzea ere, gorpuzkinak hor dire, baina unibertsitateko diru guziak ere hor beharko lukete izan. Horiek ere beharko gehintuzke hartu, baina ez naski bertzen honbei lurperatzeko, baizik eta gizarteari emateko, azken finean gizartearena direlako, ez? Eta, soekin hori da daukagun problema, ez dela. Eta, karo, orai kristuen jaleo eta kristuen eztabaida dago, bakarri ja doktoradoa baduen, ja bertzea baduen, ez da gizert, baina hemen arazoak ez dira, arazoa da katalana izan nahi dutelakoz kartzelian daudela. Hoi da arazoa. Eta hoi gainditzen ez bada horrelako gizarte batean, horrelako jarrerak mantentzen balin badira, zer nahi duzu erratia, nahi dut horrez dago aldaketarik, horrez dago deus egiterik, hori dago, betikoa, nahi dut, torriko dire hauteskundeak, gero ez da noiz berriz ere PP sartuko da, eta hortxaiko dire bien artean aldaketak egiten, baina gizarte konservadore eta kapitalista bat mantenduz, eta gehien bat jendeen beharrak eta ase gabe. Bai, azkenean orduan, masterren kontu guzti hauek dira kortina de humo. Bai, holako zerbait, bai. Bai, beraiek hor, badirudi zer nahi egiten ari direla, baina unek ez pinolako garrantzirik. Garrantzia dauka, diru kontuak ari diren, zer ari den pasten, eta bertze gauz bat ikeragarriak gertatzen ari dena, eta eztabaidatzen ari ez direna, denak ados daudelako, denak errai dut politikari Madrilko partido handiak daudelako, eta da, hori saldu dituzte, lauregun bomba hiltzeko, Yemenen hiltzeko hango hartzainak, emakumeak eta umeak, eta, hain pozik eta hain kontent, eta gainera, hoi ez aski, atatzen zaiku persueko bozera maila erranez, ez nola oso teknikoa diren, horiek ez dute personak hiltzen. Horiek ez norpitzen du bada Yemenen hiltzen ari diren emakumeak lehenguan ikusikin nuen edo ospakizun batean nola bombardatu zuten, eta zenbat hil ziren, 28 ume eta emakume hil zituzten. Eta, horrelako bat, eta gero, gizartean horren inguruan ez dago eztabaida.
Eta orain arte beti hemen, gainera Euskal Herrian beti egon izan hemen, eske matar es lo peor, eske la vida errespetatu behar dugu bizitza ez da izan bakizet. Horai, 4 euron truke, ora doaz, eta nola errege mozkorrak daukan hoiekin lehenaotik ere harremanak eta berak ere komisoa kobratzen dituen, hemen bertze alde batera begiratzen dugu. Nola? Guk, bakezaleak izanik eta, nola mantentzen aldugu, nola babesten aldugu horrelako arma saltze bat jakinez? Bueno, badakigu Yemenen, badara mazkite 4 urte, borrokan ari direla, gozetia badagoela, irten bidirik ez dagoela, eta eman arma, gainera, bueno, Arabia Saudi, badakigu Arabia Saudi, ze nolako demokrazia den, non emakumeak ez dut ez da kotxe bat gidatzen alere. Bueno, 4. mailako biztanleak dire bakarrik, gizalabak dire. Emakumeak, eta hori denak hor dauden lekuan, eta hor berriz, hoi ez dugu ukitzen, horri buruz ez dago hitz egiten. Bueno, tontakeri bat erran, egiazko tontakeri, azken finean zelak erran duena tontakeri bat baite, erran ez, bumbo horien hola oso teknikoa diren, ez dute jende hiltzen. Bueno, hombre, por favor. Zer da, isutzeko eta ez zertarako botatzen dituzte. Karo, ez zu artifizialak egiteko. Bai, erregea hor sartu da, gainera erregearen kontu hau, ze jarraipena izango du hemendik... Pues horren ez dira usartzen, lehenguan eskatu zen parlamentuan, ikertzeko horrek eta Korinak egindako adierazpenak eta horiek denak aztertzeko, zue bere lagantzen boto ez kontra ematera, hori gerta ez dadin. Ez que, zuek ez du suposatzen inolako aldaketarik. Neri zitu nahu lehengan txibitek erten zuelek Nafarroko urrengo aurrekontuak ere, babesteko prese egongo litzatekela. Badago zerbait bilatzera, jaka joian zerbait gelditzen den beraientzako edo horren bila dabil. Zerengatik orain arte beti kontra eman du botoa, orain batean hemen askidetu nahi du, zerren bila dabil. Hauek hoi dire, politikario saluso. Bai, kampainan oso ongi gelditzen dela, ez? Bai, etzaia duzen, gero badakiten hori zerbitzetu behar duten. Hori, erregearen arira, ere askotan esaten dela, hori, Frankok jarritakoa dela, eta bar, frankismo garaira joango gara orain, badaudelako adibidez Kordobako mezkita bezalako konta iguzu? Ez, Nafarroan dugu, gehien bat Nafarroan da gehien landu den, gai hau landu den eremua. Elizak, Frankoaren lege bat erabiliz eta Aznarrek emandako bertze aldaketatxo bat lege hori berari, baditu 1000 ez da gizen bat ondasun bere izenean jarriak. Bere izenean jartzeko ez du demostratu beharri, bakarrik Garzapezpikuaren sinadura badauka nahiko indar horrelako zerbait gertatzeko, ez? Hemen badago liburu bat egina, badago pelikula bat egina, eta gai honen inguruan hainbertze lan eginda azkeneko 10 urtetan zeurik, ez? Tartean izaten da, ikatza eramaten zaio erregegunean Garzapezpikuari, egiten da ekitaldi bat, hor konzentrazio bat Gaztelu episkopalaren aurrean, ez? Baina orai, hau ere, estatu mailan ere eginda, ez Nafarroan bezen bat, baina eginda, eta tartean dago Mezkita de Córdoba, pesazu nork egin zuen, Elizak Mezkita de Córdoba jarri du bere izenean. 40 euro naski ordaindu du hoi egiteko, bostazaio hoi egitea, eta gero urtean bisiten bitartez, ez da izen bat milioen eskuratzen ditu. Eta, Kordobako uste dut udala izan zela eskatu zuen informe bat, non informe horren 3 teknikari edo 3 jakintzuei, tartean PSOeko orain ministro den bati, eta, hauek grandute, inoiz ere ez dela Elizaren izan, bertzegiseko zerbait dela, eta, hori bere beharko luketela, ondasun publikoetara pastu, edo, ez naski Elizaren jabegoa ezin dela onartu Elizaren inguruan. Eta, orai oso interesgarria da, zerengatik, horrelako teknikariek egindako ikerketa lan batean erakusten da argi eta garbi, hoi ez dela Elizarena eta Eliza goi ebatxe egin duela, orden badago bertze... Elizarire, hoi kentzen bat zaio, Elizari maten zaio animeleko dirutza maten digu denen artean, zerka adierazpenak egiterakoan, dekazion la renta, gero, hainbertze diru irakaskuntzan, hainbertze diru ematen zaio Elizari, zertaz ematen zaio, zertaz eman behar zaio dirua Elizari. Baina hemen kasuan ez da bakarrik
konkordatuaren ondorioz ematen zaiola dirua, hemen da, ondasunak, herriarenak diren ondasunak ere Elizari ematen zaiozkala. Eta gara, horre soe beti beldur. Eta guziko du gure, orain zein aurrera pauso gutxi, bueno, tartean erabaki bat hartu du horren inguruan, eta hori da eskatzea gobernuari edo gobernuari eskatzea bai informazioa pasteia zenbat ondasun jarri ditu bere izenean Elizak. Bai, azkenean 2018an gaudela, baina oraindik Eliza badu... Kristoin indarra. Bai, badirudi hori hiru estamentu horienak ez, herria eta Eliza hor jarraitzen du, eta oraindik, polemika asko agertzen dira, hori pedofilia kasuak, eta gero denetarik egongo dela. Pedofiliaren kasua ja, lahorrega da, oraintxe bertan Alemanian agertu dire 1000 ez izen bat kasu, dokumentatuak horren inguruan. Ikusi du gure, estatu batuan ere zenbat kasu. Eta hori izan dugu Baionan. Baionan izan dugu kasu bat herenego epaitu dena. Kasualidadea. Tuntakeri bat erori zaio. Gainera osaba bere ilobari egiten ziozkan ukituak eta gainerako gauzoiek denak. Eta gero, gainera hauek bizi dire bertzen mundu batean. Erran omen zion bere arrebari, erran dut berak bortxatutako haurtxoaren amari, zelibatuen kontrako bekatu egin dut. Nola zelibatuen kontrako bekatua? Zuk ume bat iraindu duzu, ume batenkin delitua egin duzu. Eta ume baten eskubideak ez dituzu errespetatu. Hau guztote beraie direla bakarri mundunten bizi diren personak edo. Baina, hau da oso fuertea eta, Baionan, 4 hilabete kartzela edo zer jarri dioten, azken finean, tontakeri bat. Hoi berze, persona arrun bat balitz, edo pobre bat balitz, izin zituen inbertzute. Osak, hemen gauzak nola gertatzen diren, oraindik segitzen da, eta, karo, pentsazuzu ja aldaketaren alde gaudenok zenolako lanak eta zenolako indarrarekin segitu behar dugun aurrera, horrelako gauzak ikusten ditugunean, eta horrelako gauzak gainditu nahi ditugunean. Hori esan behar nizuen, azkenean, erlijiosoa ez den badaudelako pedofilia kasuak ez dutenak zer ikusirik, baina da babes hori salatzen dena. Hori ikusten dela oraindik boterea dutela eta guztiak ez garela berdin legearen aurrean. Halaxe da. Eta orain gainera hori dela eta kontzentrazio batera joango zara, ez? Bai, oraintzen. Gauzak aldatzeko. Bai, segitzen dugu ere, eta horreide hasten gara berriro kurso berrian, astelenero kontzentrazio bat egiten udalaren aurrean, pensioen alde, eta aldarrikapen oso zehaz batzuk bat ditugu, eta nik uste dut gainera ikusiz berze emekalekutan, Euskal Herriko emekalekutan ere horrelako mobida badaudela eta astelenetan ere egiten dela, guk ere gehitu nahi dugu horietara. Eta, bi aldarrikapen gehien bat, 1.080 euro denentzat, badaude miseriezkoa diren hainbertze jubilazio, 400-500 eurokoak, eta nik uste dut jendeak duin bizitzeko eskubidea izan behar duela, eta bertzealdetik ere, guk geuk nahi dugu administratu edo kudeatu nahi dugu, gure pentsioak eta Seguridade Sozialeko dirua nola banatu, nola antolatu, nola kudeatu, ez? Eta, guk uste dugu Nafarroan ere bagarela nahiko listo behintzat Madrildarre bezen bat, gure dirua, guk ordaintzen duguna, guk ordaindu duguna, hoi ere kudeatzeko, ez? Eta 2 puntuoken gainean edo 2 puntu hauek aldarrikatuz, berritz ere hor izango gara, ez gaur bakarri, baizein eta baita ere, bertzea astelenetan nahi dugulakotz, argi utzi, eta gehien bat, badago hemen gauza bat, eta horrek kezkatu egiten gaitu pixka batera. Gaurko gunean jubilatu egarenak lantegia hundietan eta hola ibili den jendea nahiko ongi ez oso ongi dago diruaren aldetik, eta baditu bere beharra betetzeko beharra dina. Baina etorkizuna ilun ari da gertatzen, alde batetik urte gutxi ari zaretelakoz gazteak lan egiten, jornal kaskarrak ere dituzuelakoz askotan, eta guk gaur ezin dugu utzi, nolabait ere, beheko bidea pentsioak ardezaten. Guk mantendu behar dugu pentsioak duintasun osoan, mantendu behar dugu gero dozen momentuten zuek ere animetzen zaretela muitzera, beriz goiti egiteko eta duintasun osoz mantentzeko bezeraz. Gaur asietire horrela eta nahi dituzte deusestatu nahi dituzte pentsioak, ez? Eta gu behar dugu gaurko gunean atxiki, gero berriz ere goiti indarrez egiteko. Azken finean bizitza bat, bizi oso bat lanian emanta eta gainera
bertzeiz ere, bueno, pues bizi duin bat bizitzeko eskubidea daukagu, bertzeiz ginen sortuko. Hemen gaudenez, pues denen artean behar dugu kalitatezko bizitza denendako banatu, ez? Eta, bueno, pues hor gaur atxikitzen ari gara, gaur presa bezala da, ja zuek ere noiz tortzen zareten eta orduen pozalka urare usten duzuen.